Kaixo lagunok, oraingoan albiste pozgarri batekin gatozkizue. Pasaden abenduaren 20an, Euskal Federazioak Gerriko Beltza maila desberdinen gainditze frogan, hainbat hautagaiek euskeraz burutu zuten azterketa. Eta horretaz gain, 3 epaimahietan aukera euskeraz egitea bermatuta zegoen. Gure ekimenak Euskal Federazioak egiten duen ahalegina eskertzen du, eta Euskal Judokak diharduten beste federazioak gauza berbera egitea bultzatzen ditugu. Gure laguntza eskainiz noski. Datozen azterketetan, judoka gehiagok euskararen hautua egingo dute. Eta hori bultzatze aldera, hurrengo bideoetan lehendana lortzeko ikasi behar diren funtsak landuko ditugu. Beraz, gogor eutsi, guztion artean euskarari tatamian bere lekua emango diogu eta. Segi lanean!